ongi etorri Adin Berri saiora. Zer modu zaudete gaurkoan? Tira, Adin Berri programa honetan adinekoekin batera ariketa fisikoa eta meditazio mindfulness egiten dugu. Izan ere, Adin Berriren helburuetako bat adineko pertsonen bizi kalitatea hobetzea da. Hortaz, guk pantailaren alde honetatik eta zuek beste aldetik kirola egingo dugu, bai? Goazen ba, hastera, kirolak ez baitu adinik. Egunon zurine, egunon dan hori da kirolak ez dauke adinik, nahi da benantzako bakarrik. Eta gaurko honetan ibiliko ben elementu bakarra aulki bat izango da, laguntzak, gaurrengo ben ariketak izango di horrek ariketak, eta hor botegin txiki bat, nahi da benak, urerateko. Beste barik, ongitorri dan hori, hau pasuek. Horrek ariketak egin eta zelan ez, betiko lez, berotzen, behitxik eta gorarte, hasikoaz eskumokorrin, hainka bat atzen, eta oso astiro. Honek ariketak beti itxen dugu eta holan jarraitzuko goitzen, astiro aldatu bestera, eta egunero jarraitzuko ariketa bardin-bardinak egiten hasiera. Hainkak batera, belaunak zuzen, oso ondo, eta hon hasikoa bi eta bi, bat, bi eta erdira, bat, bi erdira, bat, bi astiro, bat, bi azkenak, oso ondo, oazen biribiltzen, aurreratu ba, azkena eta honengo bertatik eta atzerantz. Bat atzerutz, bi, hiru, lau, bost. Zabaldu hainkak, bizkarra beti zuzen, zabaldu, ukandukoruntz, buru erdixan hor. Oso ondo eta azkena. Sorbaldetan, oso motz, behin aldan eurrixan, hiru, bi, behin aldatu, ba. Bisa batera, boazen, pum, pum, hori da. Askatu apur bat, eta hon bisa batera atzerutz. Oso motz, eta hon hasikoa bertatik, eskuma goitxik, eta eskerra. Ba, eskuma, eskerra, eskuma, eskerra. Askatu hor, oso ondo, ukandu gora, bat luze, bi luzatzen, lau, sei, zazpi, hiru azkenak. Bat, bi, hiru. Eskuk erakutzi, oazen bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, bi azkanak, bat, bi. Askatu hor, hori da. Askatzen dut, buruaz. Behitxikasi, astiro gora. Bi, hiru, lau, eta azkena. Bost. Esker eta eskuma. Bat, bi, hau pasuek, hiru, lau, bost. Esan, gaurko honetan, beti laguntzakin. Ezin bada, nik ingoten ariketa guztik, beti laguntzakin. Horma, mai, behin da berriz izangot, baina gogoratu beti laguntzakin. Hasiko naz, horpuk alkarrik utzen, eta puntakin kanpora. Hor, balantzak eusteko egoera horretan, eta ezin badut horpuk ikutzen, holan, baina punta jarraitzen da apur bat. Horekin mantentzeko, apur bat laguntza gehiago, holan baino. Ordun, gelditzuko na hor, dengo zue bertatik, zabaldu kanpora, eta erdire. Zabaldu punta, eta erdire. Beti, hori da, oazen, hiru, punta ikutu eta erdire. Lau, bost eta azkena. Aldatzen dut, aldez, on eskerraz. Bat, erdire. Beti, ardatz horretan, ezin bada laguntzakin. Alegin du, pizkarra beti mantentzen, eta azkena. Osta berdira, aurrera bakarrik. Aurreratu, bat. Laguntzako hainka, blokeo barik, hiru. Ni ezina mobiu, lau, bost. Aldatu, indar guztiona, apoiuko hainka hori, bat, bi puntakin ikutu, hiru, indar guztiona, bizkarra zuzen, lau, eta azkena. Bost. Onge itxuko zau atzera.
bertatik, indar guzti hor, 1, 2, 3 bizkarra beti zuzen, nahi bada laguntzakin, 4, 5. Gelditzena hor, ardatza mantenduz, 1, 2, bizkarra beti zuzen, 3, 4, 5. Da honengo buena da, danak batu. Hasiko na eskumakin dengot. Bat aurrin, bat albun, bat atzin. Bat aurrin, bat albun, bat atzin. Indar guzti, apoiuko ainka ontara, beti aruntz, oso ondo da, 1, 2, atzera. 1, 2, atzera. Nahi bada lagundute. 1, 2, atzera. 3, 1, 2, atzera. 4, alba da beti, vertikala zuzen, ezin gara mobiu, beste bat, 6, guazen, 7, 8. Aldatu indar guztik, bizkarra zuzen, aurreratu 1, 2, 3, guazen hor, 4, 5, 6, indar guzti bertan, 7 eta azkena. Puntakin beti, punta, punta. Oso ondo, askatu bizkat, hona hasikoa, borobilak eitzen. Aurretik ekarrikot, eta zabaldu. Gelditzen hemen, indar guzti betiko modun, hainka honetara, vertikala mantenduz, aurreratu, ezin bado lurretik. 1, eta alba da, hor, 1, oazen, punta, 2, aurreratu, 3, aurreratu, 4, bizkarra beti zuzen, 5, ardu punto bat, 6, astiro, 7, azkena, 8, aldatu, ezin bada lurretik, 1, eta laguntzakin, oazen, 2, nahi bada, eta alba da, 3, oazen hor, 4, hartu ardatz bat, astiro, 5, bilatu, 6, 2 askanak, astiro, 1, 2. Oso ondo, on airera ingou, lehengo iruki hori. Gelditzen hemen, aurrera, zabaldu, atzeratu, 1. Aurrera, zabaldu, atzera, 2. Oazen, aurrera, zabaldu, atzera, 3. Ezin bada, lagundute. Atzera, 4. Aurreratu, zabaldu, atzeratu, 5. Oazen, atzin, 6, pa. Zabaldu, bilatu hor, 2 askanak, 1, 2, 3, oso ondo. Alegindu, nahi da benak, libre, 1 aurrin, 1 zabaldu, 1 atzin, erdira. 1 aurrin, zabaldu, atzeratu, erdira. Guazen hor, zabaldu, atzera. Ezin bada, lagundu, zabaldu, hori da. Dainka beti, tentzinoi puntu egoki bateaz, zabaldu, atzera, hor. Horman, zabaldu, 3 askanak, 1, oazen, atzera, astiro. 2, atzera, eta 3 da azkena. Oso ondo, askatu, askatzea hor. Hona hasikoa, mokorretik 90 graduko anguloa markatzen. Horra, eta hor mantendukoaz. Ikutukot puntan eta berriz. Ikutukot puntakin eta gora. Nahi da benak, laguntzaz. Puntan jarri eta bertotik guazen. 1 astiro horeki galantzen, 2 horeki galantzen, 3, 4, ikutu puntan, gora. 5, astiro. Guazen 6, 2 askanak, puntakin ikutu,
bat, 90 graduko angulora arte, bi, aldatzeko taldez, lagundute, horma, zein mai. Guazen, hori da, ikutu puntakin, bat, astiro, bi, arnasketa beti, gorantz, bota gorantz, hori da, guazen, lau, bost, ezin gara mobi hartatzetik, hiru askanak, bat, ikutu puntaz, bi, hiru, oso ondo. Egingo bariketa barne, baina horpoz. Punta barik horpoz. Lagundute nahi bada, horpu ipini hor, eta hortik eta gora 90 grado, eta berriz horpo. Gelditzen hemen, guazen, bat, bi, eutzi bizkarra zuzen, hiru, lau, ezin bada 90 gradora, bost, nahiko eta soberan, sei, baina buelta beti, horpuaz, zazpi, sortzi, oso ondo, guazen eskerreko hainka hori, horpu ikutzen, bizkarra beti zuzen, ezin bada nahiko eta soberan, bat, bi, alba da, gora arte, hiru, buelta horporreaz, lau, bizkarra zuzen, bost, hiru azkenak, bat, bi, eta hiru. Oso ondo, askatu, oso ondo benetan. Ariketa hau, honengoten ariketa hau aldain jarritxe, baina alba dugu, beti laguntzakin, baina intzutik. Gelditzuko nahi, 90 gradu horretan, eta luzatu ingot, bat. Gelditzena bertan, bi. Nahi bada lagundute. Guazen, hiru, lau, bost, seiki nahiko, gelditzen abardin, 90 gradotan, bat, bi oso ondo, hiru, lau, bost, sei eta azkena, oso ondo. Beste aldera, jarraitzu laguntzakin edota, askatu, guazen, bat, bi, oso ondo, hiru, lau, hartu ardatz bat, bost, sei eta azkena, sei. Aldatzen dut, guazen, bat, bi, hiru astiro, lau, bost, eta sei. Venga, amaitxu bariketi, ultra bat, 10 segundoko lasaitxasun egoera honetan. Eta urrengo ariketa. Izango da. Puntu batetik bestera, ardatza aldatzen. Horpu gora, ba. Hauxe nahi du. Hainkak parin jarri, nire mogorran zabalera horretan, horpoa gora, eta aldatu. Hor. Da hor gehitxuko zau, bat, bi, esku, hiru, lau, eta ezin amobiu. Alba da hemen, bat, bi, ardatza galdu bai. Gertu, nahi badabenak hemen behian, eta aldabenak hor goixan. Gertu, guazen, bat. Horpo, sorbaldak, eutzi hor, eta bestelan behian. Bizkor. Eta nahi dabenak, edota aldabenak, begixak itxitxe, sarratu begixak, eutzi, segi hor, nik esan arte, 10 segundu gehixa, benga, guazen, 10 askanak, bost, lau, hiru, bi, bat, askatu. Oso ondo, berri zengo hau, askatu apur bat hainkak, askatu apur bat, horpo bat gora, guazen, bat, bi, hiru, lau, jarraitzu, venga, guazen, 30 segundo. Aldabenak goixan, eta nahi dabenak, edota aldabenak, begixek itxitxe, venga, horpukin gora, kambio, hor,
Oazen. 10 segundo geixa. Eutzi beti, bizkar horrei. 5, 4, 3, 2, 1. Oso ondo, askatu. Askatze dotor. Eta honen gau, bertan, lekun. Skipin egin gau, belaunak ingora. Eta alba da, ardatz hori ezin da galdu. Ezin dugu galdu ardatz hori. Nahi bozue, oreka hori mantentzen esku zabaldu. Eta hor, bat eta besti. Lehen duen ariketa bardine, baina dinamiko. Jarri hor, aldabenak, eskumokorrin, edota laguntzen. Baina dinamiko. Gertu, 30 segundo izango di, guazen. Zabaldu, ardatza galdu barik, eutzi hor, segi horre usten, eskuk zabalik, alba da, laguntzen dau, eta alba dau gorarte. Hori da, oreka mantenduz, hemen behian behondo, edota oso txiki, baina jarraitzu hor, eta alba da gorarte, guazen, oreka mantentzen. Venga, guazen 10 segundo azkenak, bizkarra zuzen, oso ondo, utzi hor, 3, 2, 1, askatu, askatzen gaz, berri zengo bariketa hau, eta berri zengo beste 30 segundo. Beste 30 segundotan, aldabenak, 30 segundo horiek, alba da, behixe sarratute. Behixak itxi, eta bertan, lekun, ardatzin, alba da aurren entzun barik, baizik eta lekun ipini tope bat, ikusi nuntza zen, eskuk zabaldu, gertu, venga, behixa sarratu, oazen, 1, 2, hor, lekun, segi, oreka mantentzen, bizkarra zuzen, eutzi hor, oso ondo, jarraitzu, ezin dabenak, begixe zabalik edo tamen behian, baina jarraitzu hor, 30 segundo di, venga, oazen gora, jarraitzu behixak itxitxe, eutzi hor, behixak sarratute dazenak, 5 askanak, 3, 2, 1, oso ondo, eskatzen dotor, oso ondo, horrek ariketak eginde, luzatzen hasiko gara, oso astiro, hau pasuek. Eskatu bizkatainkak, luzaketak beti, goitxik eta bera, nahi bozue ultra bat hartu, luzaketak hasi aurretik, eta 5 segundotan, luzatzen hasten gaz. Venga, ultra gori hartute, eskukatzera, buru gora, hartu lasai eta bota luze, bota oso astiro, hartu arnasa, berantz, ukondukin ikutzen, tiratu gabe, buru horrei, baizik eta ukanduk itxi, hartu arnasa, berriz buelta gora, venga, berantz, biribildu hor, hartu arnasa, esku bizkarrera eta gora. Venga, guazen berriz, heldu eta bota, hartu lasai, bota luze, hartu arnasa, gorantz eta bota. Oso ondo, venga, askatzen dut, esko bat luze, kolpe hor eta beratz. Oso astiro. Venga, arnasakin aldatu, helduta. Hartu lasai, bota luze, eta askatu. Venga, eskumokorrera, batekin, venga, luzatu hor, segi luzatzen, hartu arnasa eta alborantz, segi hor, oso luze, segi luzatzen, venga, hartu arnasa, kambio, kora. Segi luzatzen, alde hori, hartzot arnazio goxan, eta albo batera. Biribildu barik, beti luze. Hartu arnasa eta askatu. Askatze dut hor, hainkak. Jake alki hau hemen dagaten,
laguntzakin. Bizkarra beti, zuzen, lagundu, hainkak parera, blokeo barik, hainka hau, pixu guzti hainka horretan, hartu arnasa, kolpe horbeian, eta laguntzaz gora. Eutzi hor, vertikaltasun hori mantenduz. Bale. Venga, gurutzaten got, eskerra aurretik, atzerantz, bizkarra zuzen, oso lasai, hartu arnasa lasai, bota luze, helduta. Oso astiro, bizkarra zuzen, ipurdixaz atzeruntz. Venga, astiro gora. Guazen. Astiro hartu gorantz, eta betiko lez, amaitxuko barnasi hartu, eta gogor berantz, bi bider. Hainkak batu, hartu arnasa, segi hartzen, eutzi, ba! Astiro, astiro gorantz, segi hartzen, eutzi, ba! Oso astiro, oso ondo, hau zuek eta zurine, danak zuretzako, egun hon bat izan. Zer modu zaudete? Nekatuta? Bueno, lasai, orain erlaxatu egingo gara meditazioaren bitartez. Gure buruarekin harmonia bilatzen ahaleginduko gara, bai? Beti bezala, beharko dugun gauza bakarra, aulkia, bankutxu bat edo esteria bat izango da. Bizkarra tente dugula eseriko gara, baina tentsiorik gabe. Oinarri sendo bat ezarri oinak eta ipurdiaren artean, triangelu bat eginez. Eta gogoratu, lesiorik baduzu, jartzaitez eroso. Goazen elkarrekin, lasai eta goxo beti bezala, meditatzera. Meditazioaren unean barneratzen gara orain, arreta kontzientearen espazioan. Eseri eroso, bizkarra zuzen, duintasunez eusten zeure buruari. Jarraian, begiak itxi, eta hurrengo minutuetan ez mugitzeko agindua emango diozu zeure buruari. Lasaitasunak eta erlaxazioak betetzen dute zure gorputza eta baita zeure burua ere. Atsedena eta intimitatea sentitzen dituzu. Praktikarekin errazago egingo zaizu arreta arnasketara eramatea. Gozatu arnas prozesuan murgiltzeak ematen dizun sentsazio atsegin hori. Arnasa hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Hartzen, botatzen. Arnasa botatzen duzun bakoitzean, joan askatzen gorputzeko tentsioak. Egin ezazu bat zure arnasketa prozesu naturalarekin. Erreparatu pentsamenduei, sortzen eta desagertzen. Behatzen badituzu,
isildu egiten dira. Eta arnasketara itzultzen da arreta. Pentsamenduak sortzean, ordea, galdu egiten duzu arnasketarekiko arreta. Batzuetan arreta zatitu egiten da. Zati bat arnasketarekin joaten da. Beste zati bat pentsamenduarekin. Ez dugu arreta zatiturik behar. Ahal duzunean, jarri arreta arnasketan. Arreta arnasketan duzunean denbora batez, gorputzeko atalen batean deserotasun fisikoa, mina edo molestia agertuko zaizu. Eta horrekin batera, pentsamendu negatiboak sortuko zaizkizu. Erreakzio normala da. Minari buruzko pentsamenduei bueltaka hasten zarenean, mina areagotu egiten da. Pentsamenduek mina elikatuko balute bezala. Baina buruan beste pentsamenduren bat sortzen zaizunean, mina bigarren maila batera pasatzen da. Mina joan etorrian ibiltzen da, pentsamenduak bezala. Adi egon, eta ikusiko duzu, gorputzeko deserotasuna aldatzen joaten dela. Tokiz aldatzen da.
intentsitatez aldatzen da. Erreparatu minaren eta pentsamenduen arteko harremanari. Minak nola funtzionatzen duen ikasten ari zara. Nola eragiten dizun une honetako esperientzian. Jakin minez, behatu. Erresistentziarik gabe. Saia zaitez, mina bere horretan esperimentatzen. Gogoan izan, arnasketa toki segurua dela zuretzat. Eta bertara itzuli zaitezkela nahi duzunean. Mina bigarren maila batean utziz. Praktika ezazu astean zehar, egunean hainbat aldiz, minutu batzuk bakoitzean. Mina ez da zerbait finkoa eta egonkorra, aldakorra da. Orain, begiak ireki eta hasi poliki eta goxo gorputza mugitzen. Zer moduz sentitu zarete? Lasai, eroso, gorputzaldi on horrekin jarraitzeko, lasai emango diogu amaiera gaurko saioari. Eta hurrengoan berriz ere, hementxe elkartuko gara, Adin Berri saioan. Eskerrik asko.